Kaixo, bideo honen bitartez, gradu amaierako lana zertan datzan ikusiko dugu. Hirugarren maila bukatzear dagoela, zuetako askoek zeuen buruari gradu amaierako lan bat zer den galdetzen diozue, edo zeri buruz egin dezakezuen lan hori edo lan horren irismena zein den. Beraz, lehendabizi jakin behar duguna da, gradu amaierako lan bat ikasleak bakarka egin beharreko lan bat dela. Eta gero, unibertsitateak izendatutako epaimahai baten aurrean aurkeztu eta defendatu beharko duela. Normalean, lan hau graduaren alorreko teknologia espezifikoen inguruan burutuko da. Eta ikasketa aldian, garaturiko ahalmenak, gaitasunak eta trebetasunak bildu eta landuko dira. Bestalde, jakin behar duzue, segun eta zein gradu burutzen ari zareten, lan horrek izango duen irismena ezberdina izango dela. Adibidez, industria teknologiaren ingeniaritza gradua, industria antolakuntzaren ingeniaritza gradua edo ingurumen ingeniaritza gradua egiten ari zaretenok, gradu amaierako lan horrek 6 ECTS kreditu izango ditu. Hau da, gutxi gora bera, 151 orduko lan bat izango da. Gainontzeko graduetariko bat egiten ari berdin bazete ere, kasu honetan 12 ECTS kredituko iraupena izango duen lan bat izango da. Hau da, gutxi gora berako 300 orduko lana. Gradu amaierako lan mota ezberdinak daude. Proiektu klasiko bat burutu daiteke, behar bati konponbidea ematen diona, ideia edo prototipo bat garatzeko memoria bat ere izan daiteke, edo azterlan ezberdinak izan daitezke. Azterlan teknikoak, antolakuntzakoak, ekonomikoak, informatikakoak, edo baita ere ikerkuntza lan baten ingurukoak. Jakin, sail ezberdinak ikerkuntza burutzen dutela eta ikerkuntza lan horietan ere parte hartu dezakezuela. Eta orduan zein gaien inguruan egin dezaket lan hori eta zer egin behar dut nik ikasle bezala, gai bat lortzeko. Orduan, eskolako irakasleek gai ezberdinak proposatzen dituzte. Orduan, lehendabizi jakin behar dudana da, edozein irakaslek proposaturiko lan bat aukeratu dezakedala, edozein dela ere irakasle horrek irakasten duen gradua, edo edozein dela ere irakasle hori dagoen eraikuntza, beti ere ingeniaritza eskolako irakaslea baldin bada. Kontuan izan behar dut, normalean lan horiek sail ezberdinetako oholetan plazaratzen direla, uztaila, iraila, urria, inguru horretan, eta baita ere, jakin behar dut, gradu amaiera lan horren gaiak ez duela zertan graduko jakintza arlo nagusikoa izan behar. Hau da, industria antolakuntzaren ingeniaritza graduko ikasle bat baldin banaiz, aukeratu dezaket, adibidez, ingeniaritza kimikoa eta ingurumen ingeniaritza sailak proposaturiko lan bat. Edota, ingeniaritza mekanikoko ikasle bat baldin banaiz, ingeniaritza energetikoaren sailak proposatzen duen gai bat aukeratu dezaket nire gradu amaierako lan hori egiteko. Beste aukera bat, enpresetan buruturiko praktiketan jorratzen duzuen gaiaren inguruan egitea da gradu amaierako lan hori. Edo, baita, eskolako enpresako ikasgeletan burutzen duzuen gaiaren ingurukoa. Azkeneko aukera, baliteke ikasle batek gai bat oso gustokoa izatea eta horren inguruan lan bat burutu nahi izatea. Kasu horretan, proposamen horrekin irakasle batengana jo dezake eta eskatu ea irakasle horrek lan hori garatzen lagunduko dion ala ez. Beraz, prozesua zein da? Behin, 3. maila bukatzen duzuenean, esan bezala uztailean, edo hurrengo ikasturteko irailean urrian, esan bezala, sailek lan ezberdinak proposatzen dituzte. Bertan agertzen den irakaslearen gana jo beharko nuke, gai horretan interesatua nagoela adierazteko, eta 4. mailan zehar gradu amaierako lan hori garatu dezaket. Baina inungo matrikulaziorik egin gabe lanaren inguruan. Zergatik, matrikula egiteko graduko kreditu guztiak gaindituta izan behar ditudalako.
behin dena gainditu ondoren, orduan bai, gradu amaierako lanaren matrikula burutzen dut, defentsa eskaera egiten dut, eta eginiko lanaren txostena plataformara igotzen dut. Ondoren, 20-30 egunen buruan, lanaren aurkezpena etorriko da. 3 irakasleko osatzen duten epaimahai baten aurrean egin beharrekoa, eta gutxi gora bera 12 minutuko luzaera duena. Gero, beste 5 minutu uzten dira, epaimahaikideen galderei erantzun ahal izateko. Informazio gehiago, eskolako webgunean aurkitu dezakegu, eta gogoratu gradu amaierako lana beste edozein irakasgaien moduan, bere irakaskuntza gida duela. Hau da, ni graduen webgunera joaten banima naiz, adibidez, industria antolakuntzaren ingeniaritzako gradura joaten naiz, eta bertan graduaren webgunera joaten naiz. Hemen bekaldean dugun estekan egingo nuke klik, eta graduaren informazioa agertzen zait. Ikasketa planetan irakasgaietara joaten banima naiz, 4. mailako 2. lauhilekora joaten banima naiz, hementxe daukat gradu amaierako lana. Beste irakasgai bat izango balitz bezalaxe. Eta bertan, hor dugu irakaskuntza gida eta eduki teoriko praktikoetan, adibidez hemen egin ditzazkezuen gradu amaierako lan mota ezberdinak eta deskribatzen dira. Beraz, hementxe duzue informazio gehiago. Beraz, dudarik banima duzue, webgunera joan zaitezkete, eta bestela beti duzue, irakaslaren batengana jotzeko aukera eta berari galdetzeko. Eskerrik asko, eta ondo izan, agur.